Ni saiatzen nintzen hor enkajatzen denun lortzen, baina gero tristura asko sentitu nun, ze bakarrik sentitzen izan. Bakarrik. Bueno, nik uste helburua zela inork ez zapaltzea. Eta bai hastezea, tipo gogorraren plantak egiten, ez? Erreten haste naiz, eraten haste naiz. Egia da, borroka konstante bazala egunerokoa eta, nekatu nintzen. Zu jaikitzen zara eta lehenengo gorputzak eskatzen dizunaian momentu baten da droga. Nik usteet autolesioekin hasi nintzanean, hor maske hoiu nik sufrimendu asko sentitzen nun. Orduan, bilatzen nun, sufrimendu horiez sentitzea. Azkenean pertsonaje horrek egiteuna da, marronero eta geroz eta toki ilunago, toki zailago, toki arriskutsuagotara eramaten hau. Pandemia baino lehen ere bai, baino bereziki pandemia garaian eta pandemia ostean ikusi dugu oso frekuentia dela gazteen artean ondoez emozionala edo min mentala. Honeraren arrazoiak asko dira. Ulergarria denez, ziurgabetasuna, pobreziak, etengabeko kezka batean bizi den gizarte batean egoteak, etorkizunaren inguruko dudak, garun zaurgarri batean arriskua areagotu ditzakete. Min emozionala hitz egiten ari geanen pixka batez, irudi bezala ikusteko da zauri emozional bat. Gu fisikoki zauriak egiten ditugu, ez? Bizitzan poderioz, zauritu egiten gea. Barnean, berdin pasatzen zaigu. Ditugun esperientzia edo gertakizunetan zauriak irikitzen zaizkigu. Ni eneko sagastume naiz, antzolakoa naiz, eta 23 urte ditut. Enekoren aldaketa 12 urte inguru horietan suertatzen da, Antzolako eskolatik Bergarara pasatzen gea DBH egitera, eta hor bildur pila bat azaleratzen dira, ez? Nik uste 12 urtetako aldaketa hori, berez ez dala nahi bat, dala revelazio bat danaren aurka. Ezin dut gehiago presio honekin edo arrotz izatenekin, eta ez naute hauli ikusiko. Pertsona nahiko sentsiblea kontsideratzen naiz, eta orain gai naiz ez, esateko. Baina momentuan, ez, eneko ahultasuna bai zera, ez. Eta pertsonaje bat sortzen duzu, pixkat indartsu zarela erakusteko, eta niri inork ez nau zapaltzen mezua bidaltzeko. Esango nuke nire gurasoek ez dakitela ezer. Suposatu gauza asko, baina jakin ezer, nik uste oso ondo tapatzen nuela, ez? Eta gero, etxean ezin nuen ezer esan bat zeon nire aitona, ari bai, ora nire konfort pertsona zan, edo nire konfidentea zan, eta ari bai esaten izkion, zer egiten nuen da zer ez. Beti esatezian, gaztelaniaz, ez? No te enganches. Nahasmendu bat iragarri dezaketen alarmak asko izan daitezke, eta batzutan pizkatxo bat zailak detektatzeko nerabeengan. Zeren eta berez badaude ja trantsizio garai batetan. Baina hala ere, agian umorea aldaketa oso handiak baldin badituzte, edo bat-bateko argaltze oso handia baldin badaukate, edo isolatzen dira, edo ez daukate inolako interesik zertarako. Nabarmena adierazleak egon daitezkena bat izan daiteke, ikasle bat igual klasetara faltatzen egotia, bai? Beste adierazle bat izan daiteke baita ere, ikasle bat higiene aldetik zikina etortzeala, egun bat bai, eta hurrengoa ere bai, edo tristura baten sartuta da hola, edo adibidez jokabide arriskutsuak dituztela sumatzen baldin badituzu, eta batez ere, hoiek denboran zehar luzatu egiten baldin badira, eta intentsitate handikoak baldin badira, eta beraien egunerokotasunean eragina baldin badaukate, susmatu dezakezu agian nahaste bat izaten ari direla.
Bueno, ni Laura naiz, Ibarrakoa naiz eta 24 urte uzket. Nik uste izan zala inunen saltoa LH-tik DBH-a, eta nik uste nire sufrimendu hoi, nire aldaketa hoi, nire sentimendu aldetikan, da nire buruarekiko hor hasi zala. Egia da eskola garaian sentitzen nitun sentimentuk zela, sentitzen izan triste. Batzutan aserre, zenun ulertzen zeatikan enun enkajatzen. Pentsatzen nire errua zala, nik zeo gaizkiten nula, nire izateko era txarra zala. Ze ikastolan burinakin daula hasi zianen, bastante bakarrik sentitzen izan, porque azkenen ez zan inor nire defenditzea teatzen. Bakit oidea askotan txikia zanen, o edade hortan zaudenen 13-14 urtekin zaila dala, doain igual 24 urte euskatela nik beste erabatea biratzet, baina nik bai sentitzen un asko zan amorrua, zerrea, baina tristura asko ze enun ez zer ulertzen. Buruna asmenduen artean, gure artean, aurretan eraben artean, frekuenteenak dira ansiedade arazoak, depresio nahasmenduak, mutilen artean oso frekuentiak dira jokabide nahasmenduak, nesken artean bereziki elikadura portaeren nahasmenduak, eta azken urteetan, pandemiatik geroztik, nesken artean asko igo da autolesioa eta jokabide suizidak. Depresio eta ansietate moduko nahasmenduen azkenengo urtetako gorakada nabarmen horren atzean egon daitezken faktoreak anitzak dira. Alde batetik eta testuinguru sozialari erreparatuz, egia da giro sozioekonomikoa eta gazteek bizitzaren inguruan eta bizitza proiektuaren inguruan izan ditzazketen aurreikuspenak ziurrenik esperantza gutxikoak direla. Gertaliteke ere, orain dela urte batzuk, izendapen eta lexiko batekin identifikatzen genituen arazo emozional batzuk, hau da, urduritasuna, beldurra, ziurgabetasuna. Orain, lexiko askoz ere kliniko batekin izendatzen dugula, hau da, ansiedadea, depresioa eta terminoek asko naturalizatu, sozializatu dira. Azken denboran, sufrimenduari bizkarra emoten dion gizarte baten bizi gara. Eta gehienetan komunikabideek edo sare sozialek transmititzen diguten gehienetan irreala den fantasia eta zoriontasun mundu bat, ez? Hau kokatu behar dugu nerabe baten burmuinean, eta nerabe baten burmuinak garrantzi handia emoten dio sozialki arrakasta izateari, esperientzia berriak bilatzeari, eta garatzen ari dalako, importantzia gitxiago emoten dio hainbat erabaki arriskutsu izan ditzaketen ondorioei. Garun plastizitateak, zeren eta inguruneko estimuluek eragin handia daukate, bai onerako eta bai txarrerako, bai, aldaketa hormonalek ere bai eragina izan dezakete nahazteak garatzean, eta bestalde, identitatea daudenez garatzen, kanpo estimuluek ere bai eragina izan dezakete. Orduan, egiten nahi gean gauza oro, bestei begira, egiten nahi balimaga, imaginatu ze zaugarriak bihurtzen geran. Orduan, edozer erantzun jasotzen duguna kanpotik, zauri bat egingo dit. Eta horrek askotan autokritika zorrotzak sortzen ditu. Eta norberarekiko etsaitasuna pizten du. Eta horrek ezin egona sortzen du, min mental handia emoten du. Nik uste droga mundun sartze zeanean, garrantzia handia ematen diogu. Alkola eraten duen momentuan, gorputzak beste gauza bat eskatzen dugu. Hau da, nik 2 trago hartzen ditut, eta tabako eskatuko dit lehenengo. Beste 2 hartzen baitut, beste sustantzia bat eskatuko dit. Sustantzia hori erosteko agian dirurik ez dakat 12, 14, 15 urtekin. Eta zeitezu, 2 euro botatzen baitut eta 20 ateatzen baitut, superrondo, porque agian erosi halko dut, baina galtzen bat. Eta aitona monek edo diru bat zekaten ikasketetarako, eta nik 18 egiten ditudanean, diru hori nigana etortzen da, nire kontura sartzen da.
Eta nik konturatzen naiz, 2 urtean, kriston diru pila gastatu dutela. Zertan? Drogatzen, festetan eta makinetan. Eta orduan nik diru hori amonari bueltatzen diot eta esate diot. Gorde, egin nahi dezuna, baina nik ezin dut eduki, eta horria erabatea edo beste esaten dut, zer ari dan gertatzen, edo igual ez dut esaten nola garbi, baina ja mezu txiki batzuk bialtzen hasten ez. Laguntza eskatzen dut, eta, bueno, hasieran psikologo, 2 edo 3 psikologo ezberdinekin probatu nun, eta hori, nik nekiena esate ziaten, baina erantzuna nola etzan, nik nekiena baino haratagokoa frustrazioa zetorren. Psikologoak guztien ditut, eta, saiatzen ez nire kabuz, nahi zirotengo, irtetzen naiz ez dut edango, horrela nahiz drogatuko, ez dut jokatuko, ez dut, baino gero ez da erreala. Zu jaikitzen zara eta lehenengo gorputzak eskatzen dizuna momentu baten da droga. Eta hoberatzen zea, eta igual ezin dezulu hartu. Egun guztia drogatu intzelako. Orduan ja hasten dira hor gora berak gorputzian, antxetatia etortzen da, eta antxetatiakin batera depresioa. Oso argia da, ondo ez hori, azken finean mediku baten bitartez, edo bentsat hori, osasun sistemaren bitartez, konpondu nahi izatea, ez? Eta hori enmarkatu daiteke medikalizazioa ditzen dugun prozesu batean, ez? Dela ulertzea, gure eguneroko bizitzako hainbat arazo edo giza errealitateko hainbat afera, modu kliniko batean konpondu behar direla. Orduan, gaur egun, bizitzan esango genduken normalena dien emozio, esango dut deseroso, ez daude emozio onak eta txarrak. Hori da guk sortu dugun kalifikatibo bat. Guretza daude erosoak dienak eta deserosoak dienak. Orduan, gaur egun deseroso guzti horiek, ez? Medikatzeko ohitura handia egin dugu. Zergatik? Anestesiatu nahi ditugu. Oso deserosoak dira gizartearentzat eta kultura guztiarentzat. Esan daiteke medikalizazio prozesu hortan, azkenengo fasean normalean, datorrela diagnostiko batekin eta preskripzio mediko batekin, ez? Da, gainera preskripzioak oso ondo gorpuzten duela, osasun sistemak izan dezaken funtzioa dela, igual egiturazkoak edo testuinguruaren menpeko diren arazoak modu individualean artatzea, ez? Gaur egun osasun sistemak ez ditu errekurtso nahikoa, dauden nerabe guztiak eta dituzten arazo guztiei aurre egiteko. Zeren eta esan dugun bezala, psikoterapia izango litzateke modurik egokiena, ez? Hainbat gaixotasuni aurre egiteko, eta ratioak oso handiak dira eta osasun sistemak ez ditu errekurtsoak psikoterapia emateko gazte guztiei. Horregatik, farmakoterapiara jotzen da gehiago. Eta pilula hortan bada oso erantzun azkarra, erresa, pertsonalizatu bat, azkenean ere neutralizatzen duela, benetan sufrimendu domin hori guztia sortu izan duen faktore egiturazko hori beste bide batetik ulertzeko, ez? Eta nire amak ikuste ziten eneola oso ondo arraro somatze ziten, ez? Da, orduan, nire ama oso lista eta esatezun hortzo zegertatzea, eta, orduan kontuatu zen, nekin itzen zuen nola erabatea, eta ikusi zuen autolesion euskara. Esian beldurra sartu zitzaion, ama izate bakit ez da garrisa, eta, hasieran gaizki hartu zuen, ez zulako ulertzen, ez, ze gertatzen zitzaiten, baina hurrengo egunean seitun esan ziten Laura, psikologoakin ordu hartu du. Nik usteet autolesiokin hasi nitzanean, hor mazke hoiu nik sufrimendu asko sentitzen nun. Orduan, bilatzen nun, sufrimendu hori ez sentitzea, orduan beste erabatea sentitzen nun sufrimendu hori, orduan azkenen min fisikoakin, ez? Askotan esateu ez una llamada de atención eta oso gaizki behiatzeu baino eske askotan da baino benetan laguntza eskatzen izea. Oain hori pentsatzen ez, se me pone un poco
hola, me pongo un poco triste, baino ez nire ama horre ontzalako, baizik eta pentsatzetelako imestaldetikan nola pasazun nire amak nire gatik. Orduan jartze zait horra porque kontuatu naiz ezala bakarrikan nire gauza, baizik eta azkenen denak familien bizi izan deu. Garai bakoitzean badago min emozional horrei aurre egiteko modu bat, ez? Egondia garaiak, droga kontsumo konkretu batzuk eman dienak, ez? Gizartean zegoen min hori tapatzera eraman gaituenak. Eta gaur egun, bada egia konsumo ezberdinak daudela, baina igoera handiagoa izan dela autolesio bitartez, edo gure buruari min egiteaz, ez min fisiko bat egitean, barnean daukadan min emozional horrei irtenbide edo bukaera emateko. Autolesioak oso arriskutsuak dira, eraginkorrak direlako, epe laburrian, egoera zail eta emozio zail horiek kontrolatzen. Eta horrek arrisku bat dakartza. Osea, persona horrek integratu dezakeelako bere baliabideen barruan. Bertarako gu helduok egon bargea radarra oso afinatuta, ze, gaur egun sobreinformazionekin leku askotatik iristen zaien nola egin dezaketen bere buruari min, batzutan autolesioan gelditzeko eta bestean suizidiora eramateko. Autolesioak agertzen dira, pertsona horrek, kasu honetan gazte horrek, egoera zail eta ondoez hori kudeatzeko trebetasunik ez duenean, edo dituen baliabideak nahikoak ez direnean. Zeintzu dira beharrezkoak diren baliabide edo trebetasun horiek? Egoera zailak eta emozio zailak detektatzeko gaitasuna, eta horiek eragiten dituen kontekstua behar bezala ulertzeko gaitasuna, eta hari heltzeko edo hartatzeko erabaki egokiak hartzen jakitea. Lehen arretako medikoaren gana jute naiz, eta esate jot antxietateakin nabilela, ezin detela loin, oso triste, goibel nabilela, eta emate dizkit pastilla batzuk, depresioan dako, eta beste batzuk antxietatean dako. Ondorengo bi urtiak niretzat nahiko konbulsuak dira. Ez dut nire tokila aurkiten, ez dakit norantza dijoan nire bizitza, eta horrek larritu iten hau, asko. Eta eta erabatea edo bestea, puntu horietan bilatu nun arrasateko psikologo bat, eta asko lagundu zian. Asko lagundu zian, bai erlaxatzen, bai gauza batzuk gainditzen. Eta eta ondo ni joan, eta 2022ko otsailaren 3an nire aitona hil zan, nire eskotan hil zan, ohean. Eta arek beste bajoi, oraindik puntu sakonagoa eman zian, ez? Kriston bajoi uneak eukitzen dituen. Eta horietako bat, gertatu zitzaian, 2023ko, abenduarak 26an, juergan irten ditan, oso ondo pasanun, tal cual, pascual, baino kontsumitu nun. Eta larun bat guztia pasanun kulpabilitate sentimendu handiarekin. Ze hostia, eta hola ezin dut. Eta sentimendu hori benetan txarra da. Orduan, zer esaten nun, neko loin behar dezu. Loin behar dezu, ala edo ala, ozkortu nintzen. Eta uste ez, esan diatenez, antxiolitiko kaja oso bat janun, uste diaze, banero, lako zezer. Lako medikamentun baten kaja oso bat janun, eta hilda aurkitu ziaten. Eta esate diate sobredosi bat eukide dela. Eta sobredosia da. Nola gestionatzen dezu, nola kudeatzen dezu hori? Nik ongi ez nuen kostienteki egin. Ez zen suizidio intento bat izan. Ez nuen nahi nire buruaz beste egin. Nik lo egin nahi nuen. Seguro, nago hortaz. Baina ez dut gogoratzen, zer, ez nola, ez non, zer egin nuen ez dakit.
iritsi zen momentu bat, bai psikologoakin da, psikiatrakin jarraitzen nun medikazio aldetikan, baina psikologoakin ja utzi genuen terapia, zei ni ja erakutsi nien ondo neola, baina nien ondo, eta, 16-17 urtekin iritsi zen momentuan nire bizitzan kontatu nintzala ezin nula gehiago, sufritzeaz nekatuta neon, da sufrimendu horrekin amaitu nahi nun, da, suizidio saiakera bat eduki nun. 5 urtez isilpen eman genuen nire familikoktanik. Zoritxarrez, gizartean, suizidioaren inguruan ez da elkarrizketarik izaten. Ez dago normalizatuta suizidioaren inguruan hitz egitea. Eta horrek eragiten du, persona bat suizidatzeko ideiak dituenean, askotan erruduntasunarekin bizitzen duela egoera hori. Beste ikastola batean aldatu nintzen, da hor, etorri zian txarra bat ematea suizidioan ingurun. Da ni oso etxun jarri nintzen, como oso tensa ez, da nire amakin iziten, neon ordenagailutik handi amame, kiro oso gaizkinago, hor kontuatu nintzen benetan oindikan, nahiz da isilpen eman, ez neukala landuta, ez neukala superatuta. Eta hor, egia da, laguntza eskeju nitzala, irakasleen gana, eta orduan hor behakin hitzeiten ez, da behak galdetu ziter zeitun da, zutsu zilean ingurun zen, zarreman daukazu, da hor kontatu inion gertatuko, eta eukinun, erantzuna izan zen super positiboa, porque nik beti pentsatzen izango zara, como jendeak ekozula de susto, eta beak esan ziten lasaioteko, jende pilatik gertatzen zaiola, eta berbain zenbuz nahon. Aldiz, ondoezaren inguruan, emozioen inguruan, elkarrizketak ditugunean, suizidioaren gaia tratatzea akordatzen baldin balgara, mezu oso potente eta indartzu bat transmititzen ari gara. Honen inguruan ere hitz egin daiteke. Suizidio ideiak baldin badituzu, nerekin hitz egin dezakezu. Ez dizut epaiketarik egingo, ez dizut automatikoki etiketa diagnostiko bat jarriko. Eta orduan hor eukinun aukera, beak eman ziten aukera, beak eta bai biziron elkarteak, nire testigantza lehenengo aldiz emateko. Porque ahots eman ziaten lehenengo hitza behaiek eman ziaten, eta horrela lagundu zitela pila nire motxila usten. Eta, terapian hasi izan berriro, lantzen pixkan landu behar nun, tapatu nun hoi, eta, pixkanak aurremen nao baitare, eta pixkanak apausuk ematen. Bai ondoeza, edo ondoeza behar bezala maneiatzeko, eta autolesioak eta jokabide suizidak prebenitzeko, oso eraginkorrak dira alde batetik. Bai etxian, eskolan eta orokorrean gizartean, ondoezari erreparatzea eta horren inguruan hitz egitea. Era berean, oso eraginkorrak dira eskoletan emon daitezkeen programa sozioemozionalak. Programa hauetan, hainbat baliabide entrenatzen dira, trebatu egiten dira, ala nola autoerregulazio emozionala, erregulazio kognitiboa, edo egoera zail baten aurrean erantzunak aurkitzeko trebetasuna, baloreak, ala nola autoestimua, autoerrukia, laguntza eskatzearen funts hori. Uzitik irtetzen nahi zenean, bai psikiatra batekin egoten naiz, baina egia esan da ez da oso lagungarri, bai da salimentu bat iteko, nahi gabeko suizidio saiakera delako, eta protokolo hori delako, baina benetan lagundu zeana Arrasateko psikologo bat izan zen. Harek eman zizkian benetan pautak, eta pena, tristura, impotentzia, nolabaiteko ziurgabetasuna, kulpabilitate, emozio handi oso sakona, eta faiatu indezula sentitezu. Hasteko zuri.
norbere buruari, uste dut faio handia egin diozula, eta geho familiai. Familiai zein lagunei inguruai zenbat min eman diozun nahi gabe. Eta kriston kulpa sentitzen. Gaurkoeneko nik esango nuen indartsua, adoretsua, ez? Piskat beldurrak kendu ditugula esateko zer egin dugun. Egin duguna egina dago, eta uste dut oso importantia dela azaleratzea. Hasteko norberak kriston pixuak entzen du gainetik. Eta uste dut jende asko, gazte askorentzat lagungarri izan daitekela. Nahasmenduei aurre egitea berez oso zaila da, eta hor profesional egokien eskuetan jartzea da bidea. Baina hemendik ateratzeko puntu garrantzitsuena ez da nahasmenduen aurrean zer egin, baizik eta prebentzio fase guztietan zer egin, ez? Azken finean nola ezten ditugun gaur egungo umeak, etorkizuneko gazteak, etorkizuneko helduak, zelan lagunduko diegun gizarte berri honi aurre egiteran. Baina hemen bi gauza onartu behar dira edo ikusi behar dira. Alde batetik baliteke ondo eza igotzea, baina beste alde batetik ere ikusten ari gara positiboa den gauza bat, eta da gero eta erresistentzia gitziago diogula laguntza eskatzeari. Eta hori gauza oso positibo bat da, ez? Agian estigma gutxiagotu egin da. Agian hezkuntzan informazio gehiago izan dutelako honen inguruan, izan daiteke, alde batetik. Nahoain ikasietena da, sendimendu guztiri eman behiatela nire lekua. Ez? Azkenin, gaizki bari manago, gaizki nago, laguntza eskatu behar, zeoain bakit ze puntutaino ez deten iritsi behar, laguntza eskatzeko bakit zaila dela, baino oso garrantzitsua da hitzitea, eta nahi dut sentitzea o jakitea hortikan ate ingo zeatela, da gero beste alden zaudeten horiei ikuste balin bazu benetan pertsona bat desberdin da hola, arraro da hola, galdetu. Beldurri galdetu pertsona izemuz dagoen, ez duki beldurri galdetzeko, hanka sartzeko, seguraski ingo zuena da lagundu beti, eta hitzein laguntza eskatu eta entzun. Laguntza eskatu eta entzun.